Bale, guazen amabigarren ariketarekin, bale? Amabigarren ariketa jarriko dut, eta amabigarren ariketa ja pixka zailagoa da, bale? Orduan, kontutan izan, orain kontan eskatzen digu LDR-rekin lehen egin dugun gauza berdina egitea, baina eskatzen digu gauza nahiko berezi bat, eta da pantaila batean ateratzea. Karo, zuek kontutan izan, guk hemen simulazio egiten dugunean, beti daukagu aukera, bati baino gehiago egin diot, hemen behan agertzen den pantailatxo hori erabiltzekoa. Bai, Arduino bat ateratzen badugu, ikusiko dugu, ikusiko dugu nola, nik hemen behean serial monitor hau daukadan. Baina serial monitor hau ikusteko ordenagailu bat behar dugu. Eta guk Arduinoa erabiltzen dugu edo erabili nahiko genuke ordenagailurik gabe. Bestela ez dugu Arduinoa behar, ordenagailu bati konektatuko genizkigu gauzak eta listo. Bai, orduan, Arduinoan zer gertatzen den ikusi ahal izateko pantaila bat erabiliko dugu hurrengoan. Bale? Eta orduan, nola erabiltzen da pantaila hori? Lehenengo eskatuko dizuedana da, Arduinoa atera beharrean, hau edo normalean ateratzen dugun bestea, aterako dugu beste Arduino batia konektatuta dagoena pantaila bati, eta horrela asko zerratzako egingo dugu ariketa, bale? Hau aukeratzea lortzen dudan momentuan, ados, eta orain, hemen jarriko dut beti bezala Arduino, baina hartu beharrean beti hartzen duguna, hartuko dut Digital Readers, bale, gauza bat ingo dut, LCD jarriko dut. LCD, eta hemen daukagu, 2-wire LCD, hemen daukagu. Bale, eta ikusten duzuen bezala, ikusiko duzuen bezala, bale. Hemen ikusten den bezala, Arduinoa ja aurkitzen dugu guztiz konektatuta, bale? Nik ematen badio simulazioa hasteko, ja programatuta da dena dago, hello world jartzen du, eta segunduak kontatzen ditu, bale? Eta hemen dakagu potenziometro bat, egiten duen gauza bakarra da, pantailaren brillua, lortzen duen nabaritzea. Hor badago puntotxo bat, bueno, berdin dio, da pantailaren brilloa erregulatzeko da, topera utzi eta listo. Bale, eta hemen libre gelditzen zaizkigunak. Orduan, nik begiratzen badut hemen, kodean, ikusiko duzu ja kode zati bat jarri didala. Bale, orduan, ni sartzen ba naiz, komentario guztiak enduko ditut, ez didalako ezer esaten. Bale, hemen esate dizu adibidez, hau, adibidez bai izango litzateke interesgarria. Zonek esaten dizu LCD-ko zer dagoen zertara konektatuta. Bale, orduan, hau kendu dezaket. Bale, eta nik utzi nahi badut hau, jarriko dut dela. Eta ez dakiz egatik, bueno, baren dio. Denak enduko dut eta fuera. Bale, asterisko. Ba, ez da. Bueno, baren dio. Fuera. Ya ez da. Bale, hori bai, garrantzitsua da ez ezabatzea hau. Bale, zergaitik, ze LCD-ak berez manejatzeko erabiltzen ditu Arduinok normalean ez dauzkan ordena edo komando batzuk. Eta horiek daude liburutegi baten barruan. Bale? Liburutegi bat da, artxibo berezi bat, dazkana komando bereziak segun eta zer erabiliko duzun. Orduan, kasu honetan, kristal likidoko pantailak erabiltzeko liburutegiak dako izena liquidcrystal.h izaten dira liburutegiak Arduinoenak. Bale? Orduan, hemen dakagu int seconds, guk seconds aukenduko dugu, bale? Zonek egiten duena da segundua kontatu. Ikusten duzue, delay 1000, seconds, hau da, hemen jartzen duena da, jartzea bezala, seconds berdin, seconds gehi bat. Errazago ulertzen da horrela, niretzako. Bale, orduan hori egingo luke, segundu bakoitzean bat gehitzen dio, eta jartzen da lehenko lekuan, eta idazten du. Bale? Ez du gauza hundirik egiten. Orduan, egingo duguna izango da. Bale, azalduko dugu zertan ari garen. Bale, orduan orain.
Lehendabizi zer egin behar da? Nik egingo duena izango da, hemen deituko diot LDR. Bale? Espazioak badakizue, opzionala biela, oso nik endu itzaket ez dezer gertatzen. Bale, eta hemen, liquid kristal hau, deitzen da LCD bat, nik LCD bakarrik deituko diot, eta berak egin dituen deskonexioak, konexioak ondo egin daude. Bale, orduan, lehendabizi, setupen zer egin behar dugu. LCD bigin, 16 bi. 16 bi zer da, 16 letra eta 2 lerro dazkala. Osa, dazka 2 lerro eta bakoitzean 16 letra sartzen dira. Bai? Eta lehenengo mezua egingo duena, izango da hori. Bueno, nikoen mezu hori, kenduko dut hello world, eta jarriko dut keixo. Edo, profesionalagoak izango gara eta jarriko dugu. LDR-aren balioa eta 2 puntu. Bale? Bale. Hau ja listo da gau. Goian jarriko du LDR-aren balioa. Bale? Orduan, behan zer jarri behar dugu? Balio hori. Eta horretarako zer egin behar dugu? Lehendabizi egin behar duguna da, irakurri LDR-aren balioa. Horretarako zer egin behar dugu? LDR bat jarri. Ze, oraingoan eta normalean egiten ez dudan bezala, egin dudana izan da, lehendabizi kodigoarekin hasi. Vale. Orduan, hori ez da egiten. Zer egin behar dut? Jarri behar dut erresistentzia. Vale, a ber, hau ondiago jarriko dut, ze bestela ez dut ezer ikusiko. Ez da ezer ikusten, eta ez dituzten. Ezak izabaitik ez dit zoom egiten uzten. Bale, bakizu ezuek ere, batzutan faio egiten dula, eta tonto gelditzen denean, errazena dela, berriz ere kargatzea. Bale, orain. Erresistentzia. Erresistentzia, bale, jarriko dut hemen. Zergaitik jarriko dut holako lekuren batian? Zekero lekua faltan neukiko dut ledak jartzeko, bale? Behar ditut, leku asko behar dut, ledak jarri ahal izateko. Bale, orduan. Hau ledau kendu ingo dut, hemen gole dau, txuria jarriko dut, ikusteko beto. Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-C, Ctrl-V, Ctrl-V berriz, bale. Benetan. Ctrl-C, Ctrl-V, eta Ctrl-V. Eta horrela leku daukat. Bale. Orain, erresistentzia hoia jarri dut. LDR-a behar dut. Photoresistor. Bale, gogoratu hau eta hau ez daudela konektatuta. Bale? Kable gorri bat. Horrela. Bale, eta orain erresistentzia pila bat. Zero punto bikoak. Bale, eta orain hemendik gorria ez, horiak ditut. Eta 10 bederatzi 8 zazpi, bale. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. Eta 10. Bale, orduan, hemen dazkat, LED guztiak konektatuta, LDR-a konektatuta, baina LDR-aren irakurketa ez dut egin oraindik analogikora egin behar dut. Eta
horretarako jarriko dut purple. Hemendik. Hortxe. Eta pixkat igual. Vale, listo. Vale, orduan, dena daukat konektatuta. Vale, orain, abisatu behar diot, zer konektatu duen. Orduan, liquid crystal jarri dut munduan. Vale? Eta orain, jarriko duen izango da. Pin mode. Zazpi. Output, punto y coma, ezaztu, punto y coma. Vale. Inputak gogoratu, analogikoa denez, ez duela pin modelik behar. Vale, ba, listo daude, eta orain egingo duguna izango da, lehen da bizi. Irakurri. LDR-ren balioa zenbat izango da. Izango da analog read A0. Vale, orduan zer egingo dut? LCD-a jarriko dut bigarren lerroan. Zergaitik bigarren lerroan? A ber, bi zenbaki daude. Bai? Nik jartzen badut 0 batean, jartzen dut bat, hau da 0 lerroa eta hau da bat lerroa. Vale? 0 lerroak dazka 16 posizio eta bat lerroak dazka 16 posizio. 0-tik 15. Vale, orduan, ni jartzen naiz 0 bat puntuan, jartzen naiz lehenengo lerroko, lehenengo x da gero y, vale? Matematikan bezala. Batak esan nahi du lehenengo lerroan jartzen naizela, 0 lerroa, bat lerroa, bai? Bat lerroa da bigarren lerroa, aklaratzeko. Orduan, bat lerroan jarriko naiz, bigarren lerroan, eta 0 posizioan, osa, lehenengo posizioan, vale? Informatikoak horrelakoak dira, lehenengo posizioari bat ditu beharrean, 0 deitzen diote. Zergatik, inork ezaki, informatikoak dira, ezin ditugu ulertu. Vale? Orduan, LCD, kontuz, nik LCD bakarrik deitu diot, orduan, hemen LCD bat jarraitzen badut, berak esango dira, gero exekutatzeakoan, zerbait gaizki da, hola, baina, bueno. Orduan, hemen, LCD print, eta zer jarriko dugu hemen? LDR. Eta ez daukagu delaia jarri beharrik ere. Bale? Orduan nik hemen ondela jarriko dut. Delaia jartzen badugu, segundu bakoitzeko aktualizazio bat egingo dugu. Ez badugu jartzen, 1 euro egongo da egiten. Bale? Pixka gehiago surrituko du ordino, baina beluke arazorik izan behar. Bale, orduan nik ematen badiot, uste dut, dena ondo daula. Bale, eta ikusten duzuen bezala, LDR-ren balioa orain 6 da. Eta nik aldatzen duen momentuan argia, gogoratu hau dela zenbat argi jasotzen duen LDR-ak. Bale, nik hau benetan ezin dut erregulatu, eguzkitan edo itzaletan jartzen ez badut LDR-a. Bale, baina guk hemen simulazioa egiten dugu, bale? Eta ikusten duzuen nola aldatzen den balioa, bale? Kontutan izan nik hemen kilo bateko resistentzia jarri beharrian 0,2 kiloomekoa jartzen badut, orduan hemen guztiz iluntuta dagoenean ez dagoela 668 dagoela. Eta guztiz argituta dagoenean 280 dagoela. Ikusten duzu diferentzia askoz ere txikiagoa dela. Bai, eta aldiz, ni jartzen badut hemen 20 kiloomeko resistentzia dela, hemen ia 1000 edukiko dut, eta hemen 102. Bale, ikusten duzue, aldatu egiten direla balio maksimo eta minimoa, nik erresistentziaren balioa aldatzen dudan bakoitzean. Bale, ulertzen da? Bai? Ba, listo, hori izan da dena. Hau izango litzateke gure ariketa, hemen ikusten duzu berriz ere kodegoa, norbaitek kodigoa ikusten duzu erraza dela. Gauzari zaien da konexioa izango litzateke, baina guk ja eginda aurkitu dugu, beraz, ez daukagu arazo handirik. Bale, ikusten duzue, aparatu zailak erabiltzea ere konexioak nola egin ikasten baduzue, eta hau edukik gabe ere egin genezakeen,
Ni jarri dizuedan web orri horretan, ikusten duzue hemen, begiratzen baduzue, hemen jartzen du nola konektatu. Bale? Bere potenziometroa pixka bat ezberdina da, eta kableak ezberdin jarrita daude, nahiko txapuzero jarri ditu, baina montajea berdina da. Bai? Ulertzen da? Eta berak konexioak ez dauzka berdin. Baina gauza berdina da. Bale? Ulertzen da? Hemen daukazue jarrita zeintzuk diren bere pinak. Bale? Ba ez ere, aurkitzen baduzue besteren bat. Eta hau izan da guztia. Hala gero arte.